Esango nuke gu bino lehenagoztik talde asko zeudala urbanoak, talde konbentzionalez diena, Chill Mafia, Mirua, Merina Gris, Txepe, talde desente zeuden. Bino bain ni bentsat ikusten egagu inguruan esplosio, estanda bat bezala ez, talde pila eta egia sortzen. Esango nuke bai, dela musika Euskal Herrian aldatzen pixka, mantentzen dena mantenduko du, ez da mantenduko ez dakit, bino nik uste mantenduko dela, eta gauza berriak bai sartuko dira, eta azkenean zerbait pozgarria eta onuragarria, ez gautzen esan duen bezala. Bai, nik gehitu nahi nuke ere bai, azkenean Euskal Herrian guain arte nik uste etzola urbano kodigo bat bezala, eta egon ziela talde batzuk dula ez asko, ez dakit, azken 5 urteetan, azken 10 urteetan, mandutela aurrera pauso bat, eta jaben kodigoan oinarri batzuk bezala hasiak dienean sortzen, nik uste jendeak esan dula, ostra, euskeraz bai gauza urbano guapoak Abanguardia bezala, ez, azkenean. Hoi da, bai, eta azkenean behin kodigoi sortuta, eta pixkat erresagoa jendea elkartzia, eta pixkat kodigoi sortzen eta garatzen jarraitzea.